Kaixo, ikusten duzuen bezala nila erregistratuta nago hemen. Beraz hori da egin behar duzuen lehenengo urratsa. Erregistratu eta gero hemen agertuko da zuen erabiltzaile izena. Gero behin hemen zaudetela, egin behar duguna da, honen gainean klikatu, Add a Story. Eta egin behar duguna da, kontatu nahi duguna grabatu. Honen gainean klikatu. Kaixo, hau proba txiki bada, jakiteko zelan grabatzen dan programa honekin. Agur. Hemen dago, botoi honen gainean klikatuz gero, onartzen dugu grabazioa, baina komenigarria da lehenago entzutea. Ikusten duzuen bezala edarto geratu da, beraz, onartuko dugu. Txaran behar da. Eta, listo. Orain, titulu bat ipiniko dugu. Proba, kasu honetan. Gero kategori bat aukeratu behar dugu. Kasu honetan, disaster. And tags, etiketak. Proba, ipiniko dugu. Bale? Eta guain, ipini behar dugu gure grabazioa mapan. Honen gainean klikatu, pin it to the map. Eta hemen agertzen zaigu, ikurra, eta adibidez kasu honetan ipiniko dugu, ez dakite, Burgosen. Hortxe dago. Bai? Hortxe daukagu. Eta guen, klikatuz gero, hemen daukagu. Bale, beraz hor daukazue grabazioa. Oin, hemen eskerraldean ere badaukagu. Bai? Eta orain, honen gainean klikatuz, more. Hemen nahi izan ezkero argazkia gehitu aldugu. Bai? Eta zuek egiten duzuenean zure grabazioa, gero niri bialdu behar didazuena, hause da. Beraz, hau kopiatu eta korreo batean niri bialdu. Eta baita ere, hemen edit honetan, hemen titulu bat. Edo titulua nahi badugu aldatu aldugu ametik. Bai? Borratu, kendu ipini dugun lekutik eta beste leku batean ipini, eta nahi duguna. Bale, baina printzipioz hori da dana. Espero dut hau lagungarri zuentzat izatea. Agur.